Bigarren helburua da euskaraz mintzatzea gure artean. Lehenengo helburua betetzeko, hau da, harremanak egiteko, euskal musika tresnak ezagutu, entzun eta jotzeko aukera izango dugu. Ikasle txikiek talo pilo prestatu eta dastatuko dituzte. Guztiok aukera izango dugu euskal kiroletan aritzeko. Kalejira, dantza, karaoke eta jaia bukatzeko denon artean agurra emango diogu egunari sorpresa batekin. Bigarren helburua betetzeko, hau da, euskaraz mintzatzea errazagoa izango da. Euskaraz jolastuko gara, baina ez irakasleek esaten digutelako, gure bihotzak eskatzen digulako baizik. Eta gu, gure hizkuntza, euskara maitatzen dugulako. Badakizue, euskarak euskaldun egiten gaitu. Beraz, eskolatik aldarrikatu behar dugu hemen gaudenok. Beste batzuen laguntzaz, Plentzia herri euskaldun bihurtuko dugula. Eta horretarako, leku guztietan euskara maitatzeko, zaintzeko eta mintzatzeko konpromisoa hartzen dugu. Konpromisoa, hori da, konpromisoa behar dugu. Batzuen handia, bezena txikia, baina guztiona beharrezkoa da. Guztion artean lortuko dugulako. Baietz lortuko dugula. Beno ba, denbora galdu barik, az dadila euskal jai eguna. Eta utzi gogor euskarari, merezi du eta! Gora Plentziako eskola euskaldun! Gora Plentzia herri euskaldun! Gora euskara! Gora gu eta gutarra! Ondo pasa! Eta divertitzera!
aurkitzen da loretxo bat. Aurrian umetxo bat, loretxoari begira.
ibiltzen